Aupa pirata, gu zaporea gara, aurten montan maki izendatu diguzue, eta horrez oso arro sentitzen gara, honi esker gure lan humanitarioa erakusteko aukera paregabea sentitzen dugu. Donostian jaiotako elkartearean ez, oso pozik hartzen gaituz duekin bat egitea. Gainera, Donostiako gazteria oso gertu sentitzen dugu, eta urtez ikaragarrizko lana egiten duzuten, ba, ilusio handiarekin egiten dugu bazuekin, beraz, mila esker eta aurrera pirata. Herriko llenaldeko bandera Egurrezko aga errena Datza bizian kalean Herriko llenaldeko